berehala jakin nuen ni astrofizikan egon nahi nintzela. Eta gero, ikerketa erabaki, esan astrofizika erabaki eta, ikerketa, ni masterra egiten ajo nintzen, eta masterra ikusi nuenean, esploro nuen, zirtera profesionalak ditugu honek. Badaude ikerketaz kanpo irtera profesional asko, baina ni ikertzen hasi nintzenean, masterretako azken lanarekin adibidez, nila jakin nun han geratu nahi nintzela. Beraz, ikertzen atal horri eta leku horretan. Han geratu naiz bi arrazoirengatik. Lehenengoa pertsona, ni badakit nire tutorea izugarri lagunduko didala 4 urte hauetan, bai bera, baiko tutorea. Eta gero ere, nebulosak ez direlako hainbeste ikertzen. Hau da, ez dute hainbeste boom izan, galaxiak edo gehiago ikertzen dira, baina nebulosekin ez da hainbeste aukera. Azkenean ni kontxinte naiz doktoretza bukatzean, probabilitatea handia dakala Mexikon edo beste munduko puntan jarraitzeko nire ikerketa, baina, karo, aldi berean aukera asko irekitzen dituz, ez da hainbeste jende ikertzen, beraz, zuk zara ikerketa hori boom egin aldion pertsona, beraz, niretzat, pizkat reto. Bai, erronka politxa. Gero, gehienok ezagutzen duguna da Izainako behatokia, izugarrizko behatokia da. Azken finean, nazioarteko ikerketa zentroak bat dituzte teleskopioak han, eta hori behatokiaren handitzean izugarri lagundu du. Eta, azkenian nik bertan nahi nuen, azkenia zoragarria dela. Eta nik sorte handik izan dez, nahi dudan natalean nebulosetan eta gainera Kanarietan geratu naiz. Beraz, niretzako beti urte askoz borrokatu dudan aukera lortu dut, eta azteko irriketan dago. Astrofizikan, astronomian inguruan Euskal Herrian bai. Adibidez, ni duela urte bat jakin nun Euskal Herriko Unibertsitatean dagoela sistema planetarioen inguruan ikerketan diharduen talde bat. Baina, karo, ni nebulosak ikertzen hariko naizenez, horretarako hemen ez nuke aukerarik izango. Daude Euskal Herriko Unibertsitatean ere ikertzaile asko astronomia eta astrofizikaren inguruan, badaude esan bezen master bat, zientzia eta teknologia espazialean, baina hori bai astrofizika masterra berez denaren oso ezberdina da. Hori da, gehiago satelite inguruan dihardu, ingenieria inguruan, eta, berez astrofizikarako aukerarik bai, baina nire kasuan niretzako pizkat urruntzen dira.